Uribarri Ganboa urtegiko irudiak dira. Azken orduetan izandako euriteen ondorioz, urtegia arinago hustuko dute. Segunduan, 30 metro kubo beharrean 45. Zadorra ibaiak ur maila jaitsi bezain laster hartuko dute neurria. Erabakia arratsaldean hartu dute Zadorraren jarraipenerako maila. Kadaguako urak atea jo du Gueñeseko etxe honetan, baina ez du barrura sartzerik lortu. Goizeko lehenengo ordutik larrialdi zerbitzuetako langileek ibaiaren bideari ez diote begirik kendu. Vigiletan ibaia jaisten den edo jendea laguntzen. Hilabetean hirugarrenez egin du jada Kadaguak puntu honetan gainezka. Denboraleak lurjausiak eragin ditu han eta hemen. Ormaiztegin gertatutakoa izan da ikusgarriena. Tomas Zumalakarregi jaio zen etxera iritsi da lurra. Ikusten duzunez, lurre etorri da horreino eta tope egiten da horko biga horrekin. Oraindik heltzen dio, baina esatizut eguraldi gola zitzen bado, hori bera datorre. Foru Aldundiaren esanetan tekniko batek etxea ikuskatu du eta erortzeko arriskurik ez dago. Bestalde badirudi udalak bihar bertan hartuko dituela egitura sendotzeko neurriak. Eurijasen ondorio batzuk dira hauek izan ere gogotik bota du batez ere Balmasedan, 67 litro metro kuadroko. Bihar bestalde prezipitazio arinagoak izango dira, hori bai, igande arratsaldetik aurrera indarrez botako du berriro.